Martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna da, eta lortutako aurrerapenak aitortuko ditugu, baina baita desagertu ez diren desberdinkeriak ikusaraziko ere. Egun horretan, oro bat, erakundeek eta gizarteak konpromiso berretziko dute emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna erreal eta eraginkorraren alde. Garai paradoxikoa dira oraingoak. Gure legeek berdintasuna formala aldarrikatzen dute, baina aldi berean datuek eta emakume askoren bizipenak erakusten dute oraindik ere sineskeria arriskitsua dela berdintasuna lortutzat jotzea. Ez da horrela, berdintasuna existitzeko praktikatu behar da, eta praktikatzen ez bada, ez da existitzen. Feminismoari esker zalantzan jartzen dugu naturalizatutakoa horrela harremanak, zaintzak, lanak eta elkarbizitza eraldatzeko. Feminismoari esker herritarrok kontzienteagoak eta konprometituagoak izanen gara. Gizarte berdintasunaren alde egin behar dugu. Legeak agintzen duelako ez ezik, ongizaterako inbertsio ere delako. Nafarroak berdintasuna lortzen badu, demokrazia egonkortuko da, harremanak libreagoak eta seguruagoak izanen dira gizarte eredu berriz, jasangarriagoa eta bizitza eta zaintzak erdigunean egonen dira. Beraz, berdintasuna ez delako nagusiki adierazpen baten gaia, baizik eta gauzatu behar den zerbait. Hautsi ditzagun estereotipoak eta praktikan jar dezagun benetako berdintasuna. Berdintasuna ez baitu zatitzen, batzen baizik, eta berdintasuna praktikatzen denean aldea nabaria da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.